Ta esan dezagun argi, ez zarela behar beste egiten ari. Ez esan baietz, ez esan baietz, ez esan baietz. Gaurko nazioarteko eguna ez da hain entzutetsua, duela 2 urte sortu baitzen 2023ko maiatzetik azaroaren 26a garraiobide jasangarriaren mundu eguna da. Izan ere, Nazio Batuen erakundearen arabera, garraio jasangarria funtsezkoa da garapen iraunkorrerako. Egunak helburu hauek ditu: sarbide unibertsala lortzea, segurtasuna hobetzea, ingurumen eta klima inpaktua murriztea, erresilientzia hobetzea eta eraginkortasun handiagoa lortzea. Bazenekiten autorik gabe bizitzeak 3,6 tonara murriztu dezakela urteko karbono aztarna? Badakizue saio honen bizikletaren zaleak garela, baina egia esan trena askoz poetikoagoa da. Maletarik gabe, iraganik gabe, ta ametsik gabe. Penalak itzuli dira, azken trenak utzi ditu geltokian. Egia esan abesti gehiago eskaini zaizkiet trenei hegazkinei baino. Gaurko egunez 2003an Concorde hegazkinak bere azken Paris-New York bidaia egin zuen. Concordea komertzialki ustiatutako hegazkin supersoniko bat izan zen. Niri egia esan etorkizuneko zerbait iruditzen zait. 3 ordu terdian egiten zuen Paris eta New Yorken arteko distantzia. Horregatik zen hain arrakastatsua. Tamalez, 2000ko uztailaren 25ean Air Franceko 4590 hegaldia Paris Charles de Gaulleko aireportutik abiatu zen New Yorkeko John F. Kennedy nazioarteko aireportura bidean. Istripua izan zuen aireratzean eta gonez Frantzia jo zuen. Hori izan zen Concorde baten istripu bakarra hegazkin supersoniko ospetsuaren ia 30 urteko historian. Baina hegazkineko 100 bidaiariak, tripulazioko 9 kide eta lehorreko 4 zibil hil ziren eta horrela Concordeak desagertu ziren. Qué verdad, qué triste realidad, surgió de la nada y se alza ante mí. Me siento pequeña, pero nunca más confiada. Casablanca pelikulako hegazkina ez zen Concordea, baina Parisera zijoan. Gaurko egunez 1942an estreinatu zuten pelikula historiko hau. Michael Curtizek zuzendu eta Humphrey Bogart, Ingrid Bergman, Paul Henreid, Claude Rains, Conrad Veidt, Sidney Greenstreet eta Peter Lorre aktoreek antzeztu zuten. Estreinatu zenean ez zuen arrakasta berezirik eduki, baina egun historiako film txalotuenetako bat da. Bogart eta Bergmanen lanak bien arteko kimika, pertsoneien sakontasuna, zuzendarien zein gidoilarien lana eta filmaren eragin orokorra goraipatzen dira oro har. Bitxikeria gisa, film honetako talde teknikoa eta aktore multzoa osatu zuten askok, ondorengo Passage to Marseille filmean ere parte hartu zuten. Remember this, a kiss is just a kiss, a sigh is just a sigh. The fundamental things apply as time goes by. And when two lovers woo, they still say I love you. Ba, trenetatik hegazkinetara eta hegazkinetatik espaziontzietara. Gaurko egunez 2008an NASAk Marte planetara bidali zuen Curiosity misioa, planetaren gainazala esploratzeko astromobila zuena. Buah, hau da Julenen gaia eta gaur ez da etorri. Beraz, nik, kontatuko dizuet, saiatu egingo naiz. Curiosityk topatu duen garrantzitsuena uraren kontua izan da. Misioak zehaztu zuen ur likidoa, baita osagai kimikoak eta bizitzari eusteko beharrezko mantenugaiak ere, gutxienez dozenaka milioi urtez egon zirela presente, Marteko Gale kraterrean. Antza denez, kraterrak aintzira bat izan zuen iraganean eta haren tamaina handitu eta murriztu egin zen denborarekin. Sol de tarde, de las canciones viejas, de la tierra hasta Marte, la noche de las estrellas, la del corazón robado, la del fuego que no quema, que me roba, que me tienta. Y dime dónde crees que acaba el cuento, dime cómo huele el frío y de dónde viene el viento, y si es cierto que lo llevo, tu calor en mis huesos. Ba begira, ziur Marte ere ezagutzen duela, baina Saturno izan zen bere ikergaia. Gaurko egunez jaio zen Agustin Sánchez Lavega bizkaitarra, Bilboko Ingeniaritza Goi Eskola Teknikoko Fisika aplikatuko katedradun eta eguzki sisteman espezializatutako astrofisikaria. Eta gaurko egunez jaio zen Edward L. G. Ted Bowell, astronomo britainiarra. Lowell Observatory Near Earth Object Search, LONEOS izenarekin ezagunagoa, proiektuaren ikertzaile nagusia da. Berari esker asteroide asko aurkitu izan dira. Asteroide troiarrak, Herakles, Idomeneo, Teukro, Automedonte. Ba nik emakume bat aipatuko dut gaurko egunez 1956an jaio zen Lynn Karen Deutsch, Amerikako Estatu Batuetako astrofisikaria izan zen izpi infragorrien astronomian eta ura aztertzeko tresnen fabrikazioan espezializatutakoa. Berari zor zaio lurreko teleskopioentzako kamera infragorrien hurrengo belaunaldia diseinatu eta eraiki izana. Urteen joana, denboraren zama, ura gazia edana. Guztion lana, hobetuz oraina, garena eta ez izana. Eman, hartu, eskua, egin, utzi, lekua, ikus, senti, gure nahia. Oh, apur, suntsi, arkua, hau da. Ba, Janus Lesterren kantu tzar hau aprobetxatuko dugu musikariak aipatzeko, izan ere asteazkena da eta asteazkenetan badakizue musika izan ohi dela protagonista. Gaurko egunez jaio zen Tina Turner jaiotzez Anna Mae Bullock estatu batuar kantaria. Abesterakoan zuen indarragatik ezaguna izan zen Turner. Tamalez 2023an hil zitzaigun, gaixotasun luze baten ostean. Zaila da Tina Turnerren abesti bat aukeratzea. Bere ibilbide luzean, asko argitaratu baitzituen. River Deep Mountain High, Proud Mary, What's Love Got to Do With It? I call you when I need you, my heart's on fire. You come to me wild and wild. Eta gurean ere musika izango dugu, nola ez, Ondora taldeko Elisa Bayona eta Ibai Gallardo etorriko dira eta elkarrizketa akustikoetara. Diskoa oraindik ez dute eskuartean, baina laster kaleratuko dute. Beraz, gaurkoa oparitxo berezia izango da. Gartxotun zain Letonak doinuetatik haratago tartea ere prestatu digu, guk soinu frogak egin ditzagun. Eta Maite Tolosa abokatua etorriko da morosoen fitxategiaz hitz egitera. Ez dakigu oso ondo zer den hau, baina interesatzen zaigu morosoen gaia. Ba, dena prest baldin badugu zuekin hurrengo orduak pasatzeko, beraz. Ba, aizue, azaroak 26 ditu gaur eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Eneko Iturbe Otamendi, egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandi, egunon. Egunon. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak ez du dantzarik izan, baina 1077garrena du. Azaroak 26, goizak, 10:17 gu hiru. Hurrengo bi orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete, Naiz irratian. Entzuleok, gorputza astindu beharra daukagu, ez dugu goiza oraindik, goizari neurri ez diogu hartu, eta gaur Tina Turner aipatu dizuegu, eta The Best kantuarekin abiatuko dugu gaurkoa. I call you when I need you, and my heart's on fire. You come to me wild and wild. You come to me, give me everything I need. Give me a lifetime of promises and a world of dreams. Speak the language. Goizeko 10:19 esan dugu, hau altxa egin behar dugula, pixka bat, ez dakit, txakalaldia jota edo gabiltzala. Ederto haude, Iñigo, zu zaude pixka bat Bai, ni naiz, nere sentsazioa da. Bai, zu zara loti ederra. Baina oso goiz esnatu naiz gaur. Agian horregatik. Gaizki egin duzu lo? Nik gaizki egin dut lo. Atzo asko afaldu nuen. Eta tragotxo hartu nuen afalostean. Agian hori izango zen, eh? Ah, Bai. Ez da komenigarria hori. Bai, asko ez dakit, baina bai. Gauza da, azaroko 25 izan zen atzo, badakizue noski, eta Tolosako kontzentrazioa pasa zela Korreo kaletik. Eta ikusi nuen azeituna denda. Eta joan zinen azeituna dendara. Eta erosi nituen Manifestazioan zu han, manifestazioa aurrera, jendea oihuka, matxismoari, oihuka, eta zu han. Ez, ondoren. Eta zuk pentsatu zenuen, hau, momentu ederra da, azeitunak erosteko. Ez, manifestazioa itzuli zenean abiapuntura. Esan zenuen, banoa korrika bat. Banoa berreskuratzea, Tolosako berdintasun zinegotziari utzi diodan aterkia. Hara? Eta orduan aterkia hartu eta egin nituen enkargu batzuk. Ba, bai, azeituna batzuk, gaztare, 4-5 gazta mota nituen etxean, lagun batzuekin afaltzeko geratuta nengoen, eta gaztare hola potente xamarra, ardo botila bat erdirekita. Bai. Nola Hori ere bukatu egin behar, ez da? Claro, eta ardo botila erdia hiru lagunen artean eskas geratzen da, beste bat ireki behar izaten da. Ah, dena pixka hola luzatu zen. Lotsagabe izatea zer den, eh? Bai, eta patata frijituak, hau, oraintxe gogoratu naiz nere gaurko maite dutaz. A ber. 40 urte ditut. Atzo egin nituen lehenengoz nere bizitzan patata frijituak. Zer? Benetan? Eta Wow, zer moduzkoak? Ze ez da hain errexa, eh? Ba, gauza bat esango dizut. Puntu hartu Ja, arte. Badakizu zer den gizon izatea. Seguridad Ez dakit zer den gizon izatea. <laughs> Seguridade handiarekin bizi garela. Ah, bai, hori bai. Ba, ja, behin patatak eginda, hitz egin diezazueket, pataten kalitateetaz. Ja, <laughs> ora, mansplaining egin dezakezu. Ah, zalantzarik gabe. Vale. Entzun adi, ze zuek ez dakizue hontaz, baina nik bai. Ados, eta? <laughs> Patatak zeuden pixkat pasata, baina hori ez da nere patatagile fazeta berri honek, erakutsi didan zerbait. Patatak zeuzketen holako brotetxoak ja aterata biguinduta zeuden. Ah. A ber, patata frijituak ez ditut uste ez naiz gogoratzen inoiz egin. Jendearekin egon eta patatak moztu eta bai, baino nere ardura osoa izatea patata horiek frijitzea hasieratik bukaerara, uste dut inoiz ez dudala egin. Eta orduan, olioa zenbat berotu behar daen, gero sua pixka jaitsi, patatei buelta, ez dakit pixka hola. Eta, baina patatak askotan egiten ditut, ba, labean, egiten ditut patatak, ba, gisatzerakoan, patatak erabiltzen ditut. Eta patata horiek zeuden pixkat xaharrak, pasa-pasa eginda. Eta orduan patata frijituak ere zeuden pixkat almidonatuta. Hola, ahoan, pixkat kosta egiten ziren. Baina tira, egin nituen eta hori da nere maite duta, ba, patata frijituak, egitea. Ja, egia esan, nik beti esatera erabiltzen dut kontzeptu bat, eta da <laughs> Julen Goikoetxea kabroi bada, eta dio, kanta batera zenean, bakarrik hitzean jaiota, bozin. Kanta zaharra delako. Bai. Ez dakit ze urte. Hombre, ba, igual jaiotan egon nintzen, 80ko hamarkadakoa izango, ez da? Bai, Ez dakit, ni ere 80ko hamarkadakoa naiz. Bueno. 89koa da. Jo, ba, nere amaren arabera ordurako sin embargo esaten nuen. Ba, pentsa. Bai. Pentsa. Ba hori, ba, patata frijituekin, nun negoen ni, patata frijituak egin nituela atzo. Eta ez zeudela oso Bai. Oso onak, baina beste zerbait esan behar nuen, eta Olioaren temperatura, eta Ez, baina beste noaitan ninduan, <laughs> eta Julenen mezuak, Ai, ez dakit. Galduarazi nau, baina tira. Ai. Ba, ez dakit horixe, patata frijituak, egin nituela atzo. Ah, hori, bai, erabiltzen dudala kontzeptu bat askotan eta da, heldu funtzionalak. Bai. Orokorrean, ez Atzo erabili zenuen niri esateko gure lagun bat ez dela heldu funtzional bat. Hori da. Ez dugu esango nor. Ze gure entzulek ezagutzen dute. Imanol. Eta orduan, askotan hori erabiltzen dut, ze gure inguruan, claro, ari naiz hemen Maite Tolosari begira, baino ez dugu aurkeztu. Egun on, Maite. Hemen dago egia da. Egun on, egun on. Eske, nik aiz Maite bai ikusten dut heldu funtzional bat bezala. Noski. Eta orduan, nahi dut konversazio hontan txertatu. Eta gainera Vale. maite dut askatuko dizugu, beraz. Oso ondo. Mentxe, ja, lau gara, entzuleok. Hiru ginen, lau gara. <laughs> Heldu funtzionalak ez ditugula hainbeste inguruan. Eta zer da heldu funtzional bat? Ba, esan behar nuen, agian patata frijituak egiten dakien pertsona bat. Eta horregatik igual pixka ni naizela oso heldu funtzionala izan orain arte. Ados. Baina pixka sakonago. Zure lagun bat jakingo duena edozein gaien inguruan zurekin konversazio bat eukitzen. Emozioen kudeaketa gaitasun minimo batzuk, eta lanketa minimo batzuk izan dituen pertsona bat. Ez dakit, heldu funtzional bat, ja, ez dakit Goiuri. Zuk kontzeptua ulertzen didazu, baina ez dakit oso ondo askoz gehiago azaltzen. Badago jendea ez dena oso heldu funtzionala. Ez. Badago nere lagun bat, ez dakit honekin oso, nik uste lotuta dagoela. A ber, goazen deskubritzera. Esaten duna mundu hontan nahiko, bera da pixka bat, fuertea o nahiko zorrotza esango dugu, eta beak esaten du mundu hontan 10tik 9 pertsona alperri daudela. Oh! Ona da, eh? Zure lagun honek entrevista bat eskainiko lioke bigarren kafeari. 10tik 9 alperrik daude. A ber, nik heldu funtzionalen gai honi heltzeko adibide bat daukat. Ez bazara gai zerorri, ez? Deitzeko zure mediku hitzordu bat eskatzeko. Amari edo aitari eskatzen badiozu, zure izenean eskatzeko medikuarekin, dentistarekin, okulistarekin hitzordua, ez zara heldu funtzionala. Oso Adibidez. adibide ona iruditzen zait. Adibidez. Eta honek zabaltzen digu pixkat ez bazara gai horrekin, hau azaltzeko modua. Ez bazara gai, jo, etorri zaizkit bi burura eta joan zaizkit. Ba, nik, bale, are gehiago, telefono bidez, hitz egitearekin lotura duenak. Ze, askok esango duzu, bueno, ja, baina ez dakit ze adinetik aurrera inork ez dio eskatzen bere gurasoei hitzordu hauek lotzeko. Bale. Ez bazara gai jatetxe batera deitzeko, afaria reserbatzeko, ez zara heldu funtzionala. Ados. Ze egia da, jende askori kosta egiten zaiola eta lagun talde bateko afaria antolatzen ari bagara, nik ez dut deituko. Venga, Ez zara heldu ronda, funtzionala. ronda. Bueno, ez, nik hor esan nahi dut, lagun taldetan, nik uste gehiago dala baita ere ohitura kontu, eh? Jendeak Bai. amodatzen dala eta Hori egia esaten da. du, ja, bai, ja, ez. Hori egia da. Maitek deituko du, bai, hori egia da. Ez, baina Venga, adibide gehiago. pixka eta haratago joan da. Bai, badago jendea, telefono dei bat ez egitearren, prokrastinatu dezakeena erabaki bat edo kudeaketa bat, ez, baino email bat bialu diet. Ja, baino deitu. Gaurko da. Ez? Eta bai, hori heldu funtzionalen, heldu ez funtzionalen zerrendan sartuko nuke. Zuk Eneko aportatzeko baduzuela heldu ez funtzionalen giroan? Ba, bira, bo, jakingo duzue ni ikaslea naizela, izatez, eta adibidez, proiektuetan. Izaera nortasunaren. Bai, hoi da, izatez. Guapo gozan orain Eneko jartzea adibide bat irakasle ez funtzionalena. Baliteke. Ze ni Enekoren irakasle izan nintzen. Eta... Bai. Ez, Bota, bota, ez, ez. Eneko. Ez, batzutan, ba, proiektu bat egiterakoan, ba, taldekako lanetan, beste taldeki egin, ba, bueno, juntatzen zea, eta batek igual esateu, ba, hau egin behar da. Eta esatezu, bale, ba, hasi zaitez zu pixkanaka, pixkanaka, eta denok jarraituko dugu, eta hor, esate baldin bazu, hau egin behar da, eta gero, ez tezu hori egiten, nik uste dut hori ere badala, ez dakazu iniziatiba hori ez eukitzea badala, nolabait, Ados nago. Hoi Heldu funtzional ez izatea, bai. Zure bizitzan, bai, hemen generoarekin aitzakiarik ez du jarriko, ze uste dut, hemen genero arrakala badagoela. Zure bizitzan, zure amak arropa erostetik zure bikoteak arropa erostera pasa baldin bazara, ez zara heldu funtzional bat. Errepikatu mesedez? Zure bizitzan, zure amak zure arropa erostetik, zure bikoteak, eta hemen, esango nuke gainera, bai, zure bikote neskak, zure harreman heteronormatibo horretan, pasa baldin bazara batak bestetik, arropa erostera, eta gainera bidean egon da solapamendu bat, non zure amak, kontzantziak eroste zizkizun, baina zure bikoteak ere, eta zenuen holako dualidade estetiko bat, zenuen gaiumbo amatxo eta gaiumbo bikote. <laughs> Ez zara oso heldu funtzionala izan? Baliteke. Iruditzen zait hau dala adibiderik onenetakoa. Bai, bai, Baina bai. honek, Baliteke. claro, soilik balio du, bereziki esango nuke balio duela gizonezkoentzako. Eta badaude emakume heldu ez funtzionalak, baina noski arropa eurek erosten dute. Beraz ez da Ni gauza, eta izan zaitezke gauza batzuetan heldu funtzionala eta beste batzuetan, ez? Nik nere burua jotzen dut heldu funtzionaltzat, baino gauza batzuetan ez. Adibidez. Niretzako ez gidatzea Hori da, badago hori esan pixkat heldu ez funtzionalaren mugatxo horretan, eh? Bai. Gidabaimena badaukat, eh? Are gehiago, gidabaimena izan eta ez gidatzea. Bai. Okerragoa da. Bai, gidabaimena izan eta ez gidatzea, niretzako da heldu ez funtzionalen beste ezaugarri posible bat. Onartzen dut. Eta batzuetan baita ere arropa denbora gehiegi, denbora luzez edukitzen dut eskegita. Hau da, garbigailutik atera eta zintzilikatzen dut eta hortxe geratzen da pintzekin eta agian egun pare bat pasatzen ditugu jaso gabe. Baina, bea, nik hemen arropa hor zintzilik. teorizatzen jarraituko nuke. Eta batzuetan geratzen da. Gustatzen ari zait teorizazio. Jasotzen duzunen ja pintzan markakin dago. Hori da, bai. Orduan, hor ere gutxi egiten du nere heldu funtzional izaerak. Nik esango nuke heldu funtzionalak behar duela izan, nolabait analizatua, aztertua ikuspegi sozial edo behintzat gizatiar batetik. Alegia, beste gizabanakorik ez baldin badago inplikatuta zure gauzetan, horrek ez du zure funtzionalidadean eraginik. Eta hau ari naiz pixkat inprobisatzen, alegia, zuk arropa hiru aldiz garbitu behar baldin baduzu, lavadora jarri eta bukatu eta ez duzulako atera eta arropak hartu dizulako, zeu saia eta ez dakit zer, bale, zea pixkat desastre igual, baino ez dio inorri eragiten. Baino zure obario handitasun edo zure potro handitasun horretan norbaiti eragiten baldin badio zure funtzional ez izate horrek, orduan uste dut, zarela heldu ez funtzionala. Baino eztabaidarako prest nago, eh? Maite rebatitzeko prest dago. Ez rebatitzeko ez dakit, baino nun dago muga zu ez funtzionala izan eta beste pertsonan responsabilidadea zu ez izatearekiko baita ere? Nola, a ber, a ber. Zu ez hau izan. interesante jartzen ari da. Zu ez izan heldu funtzionala, baina, claro, baldin badago beti beste bat, esaten dan bezala eltzetik babak ateako dizkizuna, bere kulpa da bea ez izatea heldu funtzionala, baina egiten ez duen hori egiten dion beste pertsona. Ja, heldu disfuntzionalizatzaileak. Ez, besteak pixka disfuntzional egiten dituztenak. Ez dakit, ez dakit nun dago muga. Ja. Bai, ados nago. Ze, adibidez, arroparen gai hortan ere, badago hori, utzikeria handia, baino egoera aldatzeko bestaldetik ere askotan ez dela egoten intentzio handirik. Bai, edo ja ohitura horiek hartu dituzu, eta ja hor zoaz, eta denak ohitu dira hori egitera, eta Bale, igual bai. hautsi beharko litzake. Baita ere, baita ere. Loratzen da odolaren mintzoa. Uste duzu gehiagorako ematen duela honek? Bai, nik proposamen Ados, ados. badaukat edo gomendio bat, goblin punto tools webgunea. Ze egia da gu ari garela hemen heldu ez funtzionalak eta heldu funtzionalak eta batzuetan alperkeria izaten da, beste batzuetan izan daiteke adibidez neurodivergentzia baten ondorioa, ez da? Eta badago webgune bat dela goblin puntu tools eta zuk hor jartzen duzu, ze adibidez, zuk bihurtu nahi duzu heldu funtzional. Eta orduan hor badago erraminta bat webgune honetan, zuk jartzen duzula, ba ez dakit, arropa txuria garbitu. Eta desglosatu egiten dizu ze urrats behar dituzun arropa txuria garbitzeko, ez? Hau da, ez baldin badakizu eta ez badizu inork erakutsi, heldu izatearen gauza horiek, ez? Edo, arropa txuria garbitu ordez, ez dakit, dutxako ilute bat konpondu. Eta egiten dizu desglose bat, behar dituzun gauzak. Edo laneko elkarrizketa baterako prestatu. Eta desglose bat egiten dizu. Berez, sortu zuten, uste dut behintzat, horretarako sortu zela, autismoa edo, bueno, neurodivergentzia duen jendearentzat agian gehiago kostatzen zaiela, pauso batzuk ematea edo gauza batzuei nondik heltzea, honek laguntzen dizu, aurrera egiten eta pausoz pauso eta desglosa bat egiten dizunez, erresagoa da jarraitzeko, ze agian, antsietatea baldin badaukazu, tarea bakoitza mundu bat egiten zaizu, edo depresioa baldin badaukazu, ohetik ateratzea askotan kosta egiten da, eta orduan honek egiten dizu, zuk aukeratu dezakezu zenbat Zenbat maila nahi dituzun, hau da, nahi duzu pausoz pauso baino milimetrikoki azaltzea, edo nahi duzu hiru lerro edo hiru pauso orokor ematea, eta orduan zuk aukeratzen duzu, eta egiten dizu desglose bat, eta orduan agian, ba, zure buruan hain handia zen etxeko lan bat, jada ez da hain handia, ba, desglosatuta dagoelako, eta orduan uste dut aproposa zela, ba, heldu funtzional eta ez funtzional elkarrizketa honetan, ba, gomendio modura. Nik azken adibide bat, pixka bat hola kokatzeko. Zure laguna datorkizu kontatzen bere drama txiki bat. Izan daiteke txikia labadora izorratu zait, izan daiteke nere txakurra hilda, ez? Eta ez dakizu egoten. Ez dakizu galdetzen, ai, eta ze moduz zaude, edo ze moduz sentitzen zera, edo, zaude pixka bat hola, zera, tieso, hola, Gabonetako zuhaitza bezala pixka geratzen zea hola. Gabonetako Ah, bueno, zuhaitza bezala. Trago bat hartuko dugu. Hale, aurrea. Uste dut hori ere badela pixka bat heldu ez funtzional izatea. Eta ez dauka adinarekin zerikusirik. Ez. Ondo helduak ezagutzen ditut disfuntzionalak. Bai, hori da. Entzuleok, goizeko 10:34, hemen txatean gaur ez daukagu Maite Dutik, harrituta nago. Egunon gaztiak, egunon, muxu asko, bai, egunon denoi, muxu pilo bat denei, baina zuen maite dutak jakin nahiko genituzken, eta ez dakizkigu. Eta denon maite dutak esan ditugu. Ez, nik ez dut. Zurea bakarrik. Zurea bakarrik. <laughs> Ni bai disfuntzionala, kazetari disfuntzionala. Goiuri Ezeiza Arandia, zein da zure maite duta? Lehenengo egin digu mansplaininga patatekin. Bai. Gero kontatu digu manifestaziotik ihes egin zeula azeitunak erosteko. Eta orain bere maite duta bakarrik kontatu nahi zuen. Hori da. Iñigo. Disfuntzional journalist. Goiuri Ezeiza Arandia, zein da zure maite duta? Ba, begira, nere maite duta da egarri zarenean ura edatea. Ostia. Sentsazio hori. Sakon etorri ez gio. Ez da bat ere sakona, baina hemen ura daukat alboan, eta batzuetan ez dut izaten, eta konturatzen naiz, arratsaldeko ez dakit ze orduak direla, eta eguna joan dela, eta ez dudala ur tantarik edan. Eta sentsazio hori benetan egarria duzunean. Bai, ez Ura da harria edatea. ja, lehortasun hori jun Eta dala. hor, ura edatearena da sekulako plazerra. Eta nik uste dut, ez dakit, orain modan dago, 40 euroko Dubaiko txokolatea, edo modan daude, 4.000 euroko zetazko maindiriak. Nik uste dut, ez Dubaiko txokolateak eta ez da zetazko maindiriek ez dizutela, egarri zarenean urak ematen dizun plazera ematen. Ados nago. Nik gehituko nuke, ura edatea, mendian zoazenean, iturri batean, eskuekin. Hola, eskuak katilu modura jarrita. Iruditzen zait gauza bat, Ba, begira. magikoa. Ah, batzuetan eskuak zikin edukitzen dituzu. Ez, baina momentuan, txapa, txapa, garbitzen dituzu, eta lan egiten duzu. Bueno. Ez zuk zure maite duta kontatu duzu, ez... Maite Tolosa, zein da zure maite duta? Ba, nere maite duta da, oain kanpon egualdi hotza hebia egiten dunen, etxea iritsi eta ekonomika piztuta baldin badago, sutondoan jartzea bero-bero. Oh. Oh, oso ona. Egurrarekin, Bai. Piztutakoa. Bai, baina baduzu egur motarekin nola fetitxeren bat? Ez. Ez. Edozein egur puska balio dizu. Basotik ekartzen dana moztuta. Hori da, basoari darion hori. Hori da. Oso ondo, ze hori, jasangarriagoa da noski, egurra edo ikatza erosten ibiltzea baino. Ados, bai, egia esan, hau, etxean, sua egiterik ez dugunok, hori ezin dugu bizi, baina bai. I feel you. Bueno, sua egin dezakezu. Gero, bueno. Ez itzazu idearik eman, ari gara esaten heldu disfuntzionalak daudela munduan, eta hemen Euskal Herriari esaten zuk, etxean sua egin dezakezu. Ez. Egin, egin. Paco, ez egin sua etxean, mesedez. Ez. Ya está, Bueno, sortze vale, baldin badu bukatu da. tximinia, etxean egindako tximini bat, leihotikan ateatzen dana kea edo holako zer. Bai, baina orduan, Ez, orduan bazpare. sua egin dezakezu. Baduzulako ke irteera bat. Bai, baina esan nahi dut, osea, batek hau entzundakoan igual, ba, pentsatuko, ah, ba, tximini bat egin dezaket, eh? Ados, profesionalen esku jarri, ez zaitezte YouTubeen sartu. Funtzionaltasuna hor da. YouTubeen, bueno, a ber, igual, oso trebeak zarete horrelako gauzetan, eta egin dezakezue, eta ez dakit, baina orokorrean, Paco, Eta ez galdetu zuk ulertzen didazu. chat GPT-ri. Hori da, eta ez galdetu chat G P T-ri. Etxean tximinia jartzeak bere arriskuak ditu, eta jarri behar da ondo. Eta etxe guztietan ezin da jarri. Eta etxe bizitza guztietan ez dago baimenduta, ke irteera horiek instalatzea eta bar, beraz, baina tira. Gustatu zait. Eneko, zure maite duta? Ba, nere maite duta da, atzo azaroak 25en, ba, bueno, Goiurik zuk aipatu zenun, ez dakit ze herritan ekimen berezi bat, Zamorako, hoi da, Zamorako bai. herri batean, ba, bueno, Azaroak 25 egunaren harira, ba, ekimen edo ez dakit nola esan daitekeen horri. Ekimen, Bai. Ekimen, ba, bueno, berezi bat egin zutela. Eta ba, guk ere Zizurkilen badakau urtero oain martxoak osea, martxoak 8 eta azaroak 25en, 2021etik aurrea, urtero irradaka bat dantzatzen da herrian, ba, egun horretan. Eta irradaka hori ba, herrian sortutakoa da, hau da, ba, herritar batek sortu zuen, ba, bueno, abestia eta beste herritar batekin batera ba, letra, eta bien artean ba, bueno, abestia egin zuten eta ondoren ba, koreografia bat sortu zuten. Eta bueno, urtero ba, horrekin ba, dantza bat egiten da, ba, emakume guztiak eskuak helduta. Ba, bueno, bi urteko bi egun hauetan, eta nik uste dut hori, ba, bueno, berezia dala eta baita, nortasun berezia emate diola ez bakarrik herriai, baizik eta biztanleei ere. Oso ona. Hauexek gure maite dutak entzuleok, aurrera egin aurretik Goiuri gogoan duzu lehengo eguneko bazkariaren bizuma ez didazula egin. Zorretan zarela. Ez, ze aurretik nik ordaindu nuen afaria, eta orduan, horrela ja moldatzen gara. Bigarren kafearen morosoen zerrendak askorako emango luke, baina guk beste moroso fitxategi batzuen inguruan hitz egin behar dizuegu segituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Gu aritu gara txantxetan, bizuma dela eta ez dela, bazkaria zor diola batak besteari, baina, bueno, morosoen kontu hau oso serioa izan daiteke, eta kontua da entzuten ari garela, gero eta kontsumitzaile gehiago daudela moroso egoeratan harrapatuta, ba agian gaizki azaldutako maileguen ondorioz, abusuzko interesen ondorioz, ba, txartel komplikatu batzuen ondorioz, edo arazo bihurtu ziren konponbide bat ziruditen kreditu azkarren erruz. Horren ondorio larrietako bat, Asnef bezalako morosoen fitxategietan sartzea da. Eta kezkagarriena da bere bezero askok ez dakitela fitxategi horietan daudenik ere, eta horrek ondorioak dakartza noski. Horren inguruan hitz egiteko EMA abokatuakeko Maite Tolosa dugu gurean, eta gai hau delikatua eta interesgarria denez zuzenean berari egingo diogu galdera. Zer da morosoen fitxategi bat, Maite? Ba, fitxategi hauek dira datu baseak esango dugu, fitxategi pribatu batzuk, non batez ere, da datu base bat jakiteko jendeak ea zorrak dauzkan edo ez. Orduan, batez ere hauek erabiltzen dituztenak dira, ba, bankuak, ba, hipoteka bat eskatzea zoazenean adibidez, bertan sartzen dira, ikusteko, ba, hau bai, hau ez, eta berdina, ba, argia suministratzen duten enpresak, telefono konpainiak, aseguruak, eta orduan nola bai da, datu base bat, ba, ikusteko ea jendeak, zorrak ditun edo ez, eta bertan egoten arriskua da, ba, entitate haueta joten zeanen, ba, ateak itxita, aurkitzea. Orduan, bankuak begiratu dezake adibidez, ez? Adibide hori jarrita, ea, ba, nik Goiuri Zeizak, ea, badudan zorrik beste norbaitekin, ze horren arabera gaina hipoteka Begiratu dezake eta gainera egiten duten lehenengo gauza da. Lehenengo gauza da. Hau da, zuk eduki ditzazkezu, gainerako baldintza guztik bete ditzazkezu, baino han eseitzen zan momentun, zure izena galdetu, datuak sartu eta sistemak, alarma gorria pizten baldin badu, ba, nahiko konplikatu edukiko zu asuntoa. Eta nik baimena eman diot bankuari edo norbaiti informazio hori edukitzeko? Ikusi beharko zan ea zerbait firmatu dizu, baina normalean beraiek begiratu dezakete. Legezkoa da. Eta nik begiratu dezaket, ea morosoen fitxategiren batean nagoen? Bai, begiratu dezakezu, eta susmoa baldin baduzu gaina, bai da gomendagarria begiratzea. Egia da jende askok, bueno, normalen ez da egiten dan zerbait, ez? Zuk, bueno, jende asko behintzat normalen inkluso ez da kontuatzen hor barrun dagola sartuta. Baina bai, bidei zuzenena izango zan, zuk zuzenen, bueno, fitxategi dexente daude, eh? Orduan horrek asuntoa konplikatu egiten du, ez da bat bakarra dagoela orduan erresa izango zan, ez? Baina bat baino gehiago daude, eta ba, askotan jendek ez daki, eta ez daki ez da ere begiratu daitekenik, eta orduan gertatzen dana da, ba, banketxera joten dianen, edo telefono konpainiaz aldatu nahi dutenen, beraiek dia esaten dietenak, ez, ez, zu hemen zaude, Orduan, ba, o ezin zaitut kontratatu, o ez dizut emango kreditu hau, eta orduan ba, hartzen duten, jendeak hartzen duen sustoa egia esan galanta da. Esango nuke, zuk ez zenekien eta... Eta egon zaitezke hor, duela 4 hilabeteko argi faktura bat, 23 eurokoa, ordaindu gabe daukazulako. Bai, bueno, minimo batzuk badaude, Minimo daude. baina batzutan minimo horiek ere ez dira errespetatzen, orduan bai, 23 eurogatik ere egon zaitezke. Eta orduan kontua da, ba, hori, agian argindarra ez dudalako ordaindu, enpresa horrek sartuko nau fitxategi, morosen fitxategian. Bai, sartu zaitzake, baina karo, baldintza batzuk ere bete behar dira, hau da ez da automatikoa. Zorra ukitzeakin bakarrik ez da nahikoa, baina ba, askotan ba, pauso horiek o jarraitu bai, beharreko prozesu hori ez da ere ez da errespetatzen, baina Eta ze baldintza dira, baldintza batzuk aipatu dituzu? Bai, baldintzak dira alde batetik <clears throat> aurretiazko jakinarazpena izango litzake hau da kasu hontan zor diozun, dirua zor diozun enpresa horrek zuri bialdu behar dizu komunikazio bat, ba, burofax bat edo karta zertifikatu bat, gero demostratu ahalko duna, eta karta hortan jarri behar dizu zenbatekoa dan zure zorra, eta abisatu behar dizu ordaintzen ez baldin badezu, fitxategi hontan sartzeko aukera dagoela. Hau da, ezin da bakarrik esan, hau zor dezu, ez. Jarri behar dezu ze arrisku daukan, edo ez baldin baduzu egiten horrek, ze suposatuko dun. Gero, zorrak erreala izan behar du, honek nahiko obvioa ematen du, ez? Bai. Baino jartzen baldin bada da zerbaitengatik eta honek esan nahi duena da, ba, batzutan epe batzuk daude, faktura batzuk ordaintzeko. Orduan epea pasa arte ezin zaituzte bertan sartu. Beste kasu bat izango litzake adibidez, zorra diskutitzen baldin bazea epaitegin, epaia atera arte ezin zaitu bertan sartu, pixkat hortik, joango zan. Eta gero lehen aipatzen genuna zorran gutxieneko, inportea, ez? Pertsona fisikoon kasun da 50 euro minimoa, eta enpresen kasun, 300 euro. Lehenengoa eta hirugarrena dia gehien, betetze ez dian baldintzak esango deu, eta azken aldin bulegon, dexente ikusten ari gana da, ba, urte asko, adibidez, telefonoa konpainia baten, egon, eta igual urte horitan, ba, igual fakturaren bat pasa egin zaizu, baina ez dizute erreklamatu, ez? Baina ja behin hortik alde egiten dezunen, telefono konpainiak ordun zuri reklamatzea eta fitxategietan sartzea. eta zuk igual ez zara ez dakizu ordaindu gabe zeneukala, ez? Baina, ba, pixkat, ba, ja juntzea, ba, orduan bai reklamatuko dizut. Eta gero baita ere, ba, jendek askotan pentsatzen dula, ba, kantidade txikingatik ez zaituztela bertan sartuko. Ta karo, hau akats bat da, eta azken aldin enpresak geroz eta gehiago ari dira erabiltzen ASNEF bezalako fitxategietan sartzea. Zergatik, ba, azkenen bertan egotek jendei bai suposatzen dio, arazo bat, ez? Eta igual, kantidade txiki horiengatik epaitegira jun beharrean, ze epaitegian, ba, bueno, luzatu egin daiteke, kantidade txiki horiengatik igual ez da ere ez die pena merezi, eta efektoa lortu nahi dutena da ordaintzea, eta orduan eraginkorrena bai ari da bihurtzen fitxategi hauetan sartzea, ze jendei problema gehiena horrek ematen dizkio. Guau, bale, ulertuta. Beste galdera badaukat, eta hau da pixkat hola, igual bihurria naizelako. Imaginatu, <laughs> Iñigok zor dizkidala 70 euro sagardotegian egon ginela aurrekoan eta ez dakit zer, eta 70 euro zor dizkit. Nik pertsona fisiko bezala ASNEFen sartu dezaket Iñigoren zor hau, edo izan behar naiz erakunde, enpresa... Ez, lehenengo demostratu beharko zenukena da zor hori Hori izan behar nuen, ez? dala. Vale. Ez da hain automatikoa. Ez da hain erreza. Hor bada dokumentu bat, uste dut, zuzenbidean edo erabiltzen dena kasu hauetan dala, zorra errekonozimendua edo horrelako zerbait, ez da? Reconocimiento de deuda erderaz esaten Hori da, berez horrek emango luke behintzat, bale, onartu du pertsona honek, normalean hori izaten da, ja presio baten ostean edo ez dakit. Bai, hau, pertsona fisikoen kasuan, ba, ez dakit, ba, baldin badaukazu WhatsApp bat edo audio bat, edo esaten, balioko luke. Ui, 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 ba, ui, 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 entzule, entzun Baina, duzu. bueno, normalen pertsona kontuz, eh? fisikoekin ez da hain ohikoa. Ez da, ez, <laughs> Jendea ez da hainbeste molestatzen. Normalean, Gehiago dira enpresak. Enpresak, hori da. Enpresak, eta zenbat denbora egon zaitezke moroson fitxategian? Hau izan daiteke, osea, nik zor bat daukat, ez dakit, ur agentziarekin eta duela 12 urte. Ez, gehienez 5 urte egon zaitezke, zorra sortzen dan momentutik. Vale. Noski, lehenago ere kendu dezakezu ordaintzen baldin baduzu. Berez 5 urte horiek igarota ez baldin baduzu ordaindu automatikoki borratu beharko litzake, baino ba realidaden, ba, ez da gertatzen, Ez da gertatzen. eta zu zea eskatu behar duna borratzeko. Jo, eh. Haze Ze Bai. trauma. <laughs> Osea, nago Pixkat bai. ez jo, eta gertatu daiteke edo ikusi duzu zuek adibidez bulegoan akats baten ondorioz norbait sartu dutela morosoen zerrendan edo baldintzak bete gabe sartu zaituzte edo horrelakoak? Bai, gertatu izan zaigu batez ere, ba igual aurretik esan dutenez, komunikazio hori ez bidali o ez abisatu ez ordaintzeak daukala bertan fitxategi hauetan sartzeko arriskua, bai gertatu zaigu, baita ere gertatu zaigu 50 euro baino gutxiagoko kantitateengatik sartzea, hor igual fitxategiek beraiek ba filtro gehiago pasa beharko lukete, ez? Ze claro, hain erresa baldin bada. Claro. Modu ez egoki baten jendea bertan sartzea horrek dauzkan ondorioekin, ba igual atentzio gehiokin egin beharko lukete, o bueno, igual estrategia baten parte da, ez dakigu. <laughs> Baina bai gertatu izan zaigu, eta azken aldin, ba, esaten dutena, geroz eta gehiago, faktura txikiengatik, 50 euro baino gehiago, baino ba, 100 euro baino gutxigokoengatik, igual esaten duzula ez da hainbesterako kantitatea ez, baino ba, lortu nahi duten efektua lortzeko, erabiltzen ari dian bidea da. Eta zure datuak, adibidez horrelako zerbait gertatzen baldin bada, zure datuak bertatik ezabatzea lortzea prozesu zaila da? Bueno, fitxategian arabera, batzuk zailago jartzen dizute, beste batzuk erresago. Normalean, bueno, hor ikusi beharko litzake, a ber, zor hori benetan existitu dan, o izan daiteke zor hori bai existitu da, eta zuk ja ordaintzen duzu, ba orduan eskaera egin behar duzu, ordaintzeakin bakarrik ez da nahikoa, idatzi bat aurkeztu behar duzu esaten ba ordaindu duzula eta hortik ezabatzeko. Edo beste kasu batzutan zor hori ez baldin bada existitu, bai beste idatzi bat aurkeztu behar duzu esaten ba hortik ezabatzeko edo behintzat beste aldeari eskatzeko, demostratzeko zor hori existitzen dala. Eta horrez gain, legeak ezartzen ditu pausoak jarraitu gabe sartu baldin bazaituzte edo zorra ez bada existitzen, eskaera horrez gain baita ere eskatu dezakezu indemnizazio moduko bat. Epa. Hau egia da, bueno, oso polita gelditzen dela, eskatu daitekela eskatzea, baina, osea, eskatzeko aukera hori egotea, baina gero errealitatean ba ez da hainbeste gertatzen. Bueno, indemnizazioa, aizu, hitza behintzat gustatzen zaigu, ez? Horrela pentsatzen duzu, ai, ba, bida, hemen dirua lortuko badet hemendik ondo dago. Baina, hau da, egin daiteke norbaitek lortu du noizbait. Bai, duela urte batzuk, bueno, komunikabideetan noizean behin ateratzen dira, honen inguruko berriak, eta duela urte batzuk 2018an bai atera zan, auziak auzitegi gorenera iritsi zan, eta auzitegi gorenak, emakume bati 10.000 euroko indemnizazioa onartu zion, ze emakume hau, 200 euroko faktura bat ez ordaintzeagatik sartu zuten fitxategi hauetako batean, baina gero epaitegian demostratu zan zor hori benetan ez zala existitzen. Orduan eragindako kalteagatik, o bere irudia eta hor eskubideai eragiteagatik, ba, Lortu zuen. indemnizazio hori jarri zioten, bai. Bueno, nik aipatu dut indemnizazio hitza gustatzen zaigula, baina indemnizazioa baldin badago da zerbait gaizki egin delako, eta hori ez zaigu, kalte bat eragin delako. Hori ez zaigu gustatzen, ze hemen aipatu behar dugu ondorio batzuk ditu fitxategi hauetan sartzeak, ez? Bai, ondorio batzuk ditu, eta da batez ere egunerokotasunean pertsona hori blokeo egoera baten ere aurki daitekela, ez? Ze igual, ba ez dakit, presazko egoera baten edo urgentzia badauka, prestamo bat behar du, eta azkenen banku guztiek fitxategi hauek dira erabiltzen dituztenak, orduan hor baldin bazaude nekez emango dizute. Orduan, edo telefono konpainia bat kontratatu nahi baldin baduzu, ura, argia, azkenean dira egunerokotasunen behar diren, Zerbitzuak, suministroak, zerbitzuak, eta azkenean bertan egoteak, eragin diezazuke, ba, ezin aurrera jarraitu ahal izatea. Orduan, ba, esan duten bezala, hau asko ari dira azken aldin erabiltzen, ba, presio, neurri bezala edo, ba, jendeai azkenen gehien eragiten diona, hoi dalako, igual epaitegira jun gabe ere, hau efektiboagoa da beraientzat. Ze jendeak, ba, bueno, ordaintzeko ere, ba, bueno, presio gehiago edo sentituko du. Bai. Ba, batzutan gertatzen da, niri egokitu zait agian, ba ez dakit, ez dakit ze erakundek antolatutako literatura lehiaketa, eta ipuina aurkeztu behar duzu, eta hor batzuetan, ba, gero nola, diru bat baldin badago sari bezala edo eskatzen dizute zorrik ez edukitzea, erakundeekin, eta ze egia da, baldin badaukazu, ba, gero, ba, ezin duzula parte hartu horretan, eta askotan, ba, igual betetzen ditugu begiratu gabe oso ondo, <clears throat> baina gero erakundeek eta begiratzen dute ea benetan zorrak dituzun ala ez. Ba, bai. Culpable. Me conformaba cuando estaba. Bueno, pentsa, erakunde batek izan dezake zurekiko zorra bat hilabetetan, eta zuk, 7 hilabeteko bere zorraren zazpigarren hilabetean zuk zor txiki bat asumitu beraiekin, Eta ez dizute ordainduko duela 7 urte, 7 hilabete zor zizuten hori, zuk duela 2 aste jaso duzun multa txiki hori ordaintzen ez duzun bitartean. David eta Goliat. Bankua beti irabazle. Beti. O banka beti irabazle. Banka, banka. Bueno, Maite, badituzu horrela baduzu gomendioren bat gure entzulentzako fitxategi hauetan ez agertzeko. Ba, a ber, batzutan esan deten bezala fitxategietan egotea ez da pertsona horien kulpa, ez? Ba, esan detelako batzutan modu bidegabe baten sartzen zaituztelako. Baina jendeai emango nioken aholkua da, ez den nahi gaizki sonatzea, baina ez erostea boletoak bertan egoteko. <laughs> Hau da, batzutan, ba, egoera ekonomikoa zaila da eta ezin duzu ordaindu eta egoera hori da eta ez da pertsona horren kulpa, ez da bertan sartzen zaituzte, baina beste batzutan kaskagorkeriagatik sartzen zaituzte. Hau da, batzutan faktura hori ez baldin zuri faktura bat iristen zaizu, eta ez zaude ados faktura horrekin, eta esaten duzu, ba ez dut ordainduko bale. Ondo dago ez ordaindu nahi izatea, ez baldin bazaude ados faktura horrekin, baina horren aurrean zerbait egin behar duzu. Ez da nahikoa esatea, ez dut, edo ezer ez esatea, direktamente esatea. Bale, ez dut ordainduko eta listo. Ez, horren aurrean, zuk zerbait esan behar duzu, ze bestela fitxategi hauetan sartzeak dituen ondorioak, gainera zu ados ez zauden faktura batekin, ba ez dakit hor balantza baten jarri beharko duzu, ze gero, ba jendea haserretu egiten da, bertan sartzen dutelako, ez? Eta bestea izango zan, zuri, karta bat edo burofax bat iristen baldin bazaizu faktura bat erreklamatuz, aztertzea ea benetan zor hori zurea dan edo ez, eta horren aurren, ba, erantzun bat ematea. Zerbait esatea behintzat, ze gero ja behin hor sartu zaituztenean, kejatzea, ba bueno, edo pasatzen uztea urteak faktura bat, ba bueno, gero sartze baldin bazaituzte, ba igual burugorkeriagatik ez baldin baduzu ordaindu, badakizu horrek ze ondorio eduki ditzazken, ez? Eta esaten dut beti ez, eh? Normalean gaina egiten duen jendeak ez dauka, errurik, baina beste batzutan, ba bueno, responsabilidadea bakoitzak ba berea har dezala. Ba, oso ondo Maite Tolosa, pila bat ikasi dugu gaur, beti bezala zurekin, eta hementxe txukun-txukun prestatzen dizkiguzun Ema abokatuakeko gidoi hauekin, eta entzuleek badakite orain zer egin behar duten zorrak ordaindu, eh? Edo ez asumitu. <laughs> Zorra baldin badaukazu. Entzuleok Hodeiren barkatu kantu honekin egingo ditugu hurrengo minutuak eta segituan azken ordukoaren bila abiatuko gara Bilboko estudioetara. Badaukagu prest doinuetatik haratago tartea Gartxo Tunzain Letonarekin eta tarte horretan, ba, Ondorako lagunekin soinu frogetan murgilduko gara. Euren disko berria ostiralean, kaleratuko baitute, baina gaur gurean dagoeneko aurkeztuko dute. Maite Tolosa, mila mila esker eta aste pare bat barru ikusiko dugu elkar berriz ere. Eskerrik asko zuei. Erraiten badut barkatu, sentitzen ditudan hitzekin ezin naiz gehiago korapilatu, gehiago korapilatu, nahiago zintzoki hitz egin, ene hitzak ez bilatu, gibelera begiratu, ene aintzina argi dadin erraiten badut barkatu, sentitzen ditudan hitzekin ezin naiz gehiago korapilatu, gehiago korapilatu, nahiago zintzoki hitz egin, ene hitzak ez bilatu, gibelera begiratu. Barkaidazu ama nere iragana, ezin dut aldatu gerora. Orain banan bana datozkit nigana pasatako metaforak. Goxoki joan zure ondora, beso artean nadin ondora. Heriok itzuliko al digu bizitzak ebatsi zigun denbora. Barkaidazu aita ez dut egin nahita, baina maiz sentitu dut lotsa. Ene etxekoa eta bihotzekoa zergatik egin zait arrotza. Amaren heriotzaren osteko gerra hotzak erakutsi zidan zentzu guztietan ireki zaizula bihotza. Barkaidazu anaia, txiki ginen garaian, ibili banintzen ene lekua atxeman nahian. Inoiz izan dituzun dudak sortu badizkizut, eskaini didazunetik zerbait kendu badizut. Ta zuk ni, ta nik zu, ta guk ni, ta nik gu, lehen minen gatibu, izana gatigu, ederki dakigu, dolua darigu, baina uzten badigu, hemen maitasuna ari du. Barkatu arreba badakit opera ditugula gure plangintzak, aitzakia bera uztea hobe da ez baditut jarri baldintzak, ekarri bezala eraman ditzala hain zerbitzala den bizitzak, gure gardentasunak ekarri dizkigun momentu grisak. Abuelak abuelo darama, ta aititek berriz ama, ama, joan zineten banan bana, itzuli nahi dut zuengana. Ta usu dolu dut garai batzuk haur gisa bizi izana, mila esker etorkizuna eta barkatu iragana. Barkamena eskertzen da nun eta. ez den meza, damuen alde ona. Aztertzen naiz egona, ta iritsi naiz hona. Ez da zaila ez erresa, hutsaren ondotik ezin da heldu ez ereza. Erraiten badu barkatu, sentitzen ditudan hitzekin ezin naiz gehiago korapilatu, gehiago korapilatu. Nahiago zintzoki hitz egin, ene hitzak ez bilatu, gibelera begiratu, ene aintzina argi dadin erraiten badu barkatu. Sentitzen ditudan hitzekin ezin naiz gehiago korapilatu, gehiago korapilatu. Nahiago zintzoki hitz egin, ene hitzak ez bilatu, gibelera begiratu, ene aintzina argi dadin erraiten badu barkatu. Sentitzen ditudan hitzekin ezin naiz gehiago korapilatu, gehiago korapilatu. Nahiago zintzoki hitz egin, ene hitzak ez bilatu, gibelera begiratu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Aizu, ba al zenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxebizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995eko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu ahal izateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Emma Abokatuak, 611 411 868. Goizeko 11ak ditugu entzuleok eta bagoaz Bilboko estudiotara azken orduko. Itxaso Leon lankidea hantxe dugu eta Itxaso, egun on. Egun on, asteazken honetako gaietako bat dugu. Mikel Zabaltzaren kasua atxilotu zutenetik 40 urte bete diren egunean iritsi da Espainiako Kongresura EH Bilduren eta EAJren galderei erantzunez. Sánchezek eta Bolañosek paperak banatu dituzte. Ministroak desklasifikazioa ukatu duen bitartean, presidenteak babesa eskatu du legea erreformatzeko. Guardia Zibilak Mikel Zabaltza atxilotu eta Intxaurrondora eraman zuela 40 urte bete diren egunean kasua esan bezala diputatuen kongresuko osoko bilkurara itzuli da eta bertan zeresan handia eman zuen duela 4 urte ere torturen ondorioz hil zela baieztatzen zuten audioen berri eman ondoren. Gaurkoan Espainiako gobernuari dei egin diote EH Bilduk eta EAJk kasuari buruz argitara eman ditzaketen dokumentu sekretuak desklasifikatzeko, baina orduan audioekin gertatu zen bezala isiltasuna izan da erantzuna. Desklasifikazio hori ministroen kontseiluaren ahalmena litzateke 1968ko sekretu ofizialen legearen arabera eta auzitegi batek eska dezake, baina hori ere ez da gertatu. EAJk Pedro Sánchezi galdetu dio lehenik eta EH Bilduk Felix Bolañosi biek banatu dituzte nolabait paperak, presidenteak zuzenean saihestu baitu desklasifikazioaren bidea eta ministroa berriz argi mintzatu da, ezezkoa eman du. Presidenta, señor ministros, ¿qué pasos dará el Gobierno para esclarecer casos como el de Mikel Zabalza, del que se cumplen hoy 40 años? Presidentetzako titularrak erantzun dio Jon Iñarrituri. Cualquier solicitud de desclasificación, el Gobierno tiene un criterio claro. Si lo solicita un tribunal o bien una comisión de investigación en esta Cámara, el Gobierno, salvo que afecte a la seguridad nacional, lo concede. Creo que es un criterio absolutamente democrático, en línea con lo que hacen otros gobiernos de nuestro entorno, y esa, sin duda, será la línea que continúe este gobierno. Gracias. Ministroen kontseiluak motu propio ere egin dezake, baina aukera hori ez da aintzat hartzen. EH Bilduko diputatuak 40 urteko sekretua eta zigorgabetasuna aurpegiratu dizkio Espainiako gobernuari. Señor Bolaños, 40 años de silencio oficial, de mentiras, de impunidad, y a día de hoy el Estado ha incumplido un deber que tiene, que es el de la verdad. El gobierno vasco, como el gobierno navarro, han reconocido a Mikel Zabalza como víctima de la violencia policial. Son de reconocer también las palabras que han tenido hoy, por ejemplo, el señor presidente. Ahora bien, 40 años de secreto, 40 años de clasificación y, sobre todo, 40 años de impunidad y de reconocimiento para los responsables de esos hechos. Ba horren aurretik ere Maribel Vaquero jelkidearen interpelazioari erantzunez Espainiako presidenteak gaia beste esparru batera eramatea erabaki du. Sekretu ofizialen legearen erreforma 2018tik agindu duena eta oraindik gauzatu ez dena hainbat zirriborroren ondoren desklasifikazio epe luzeengatik. Azken zirriborroaren arabera GAL estalita geratuko litzateke 2048ra arte. Hementxe utziko dugu albiste hau, aurrerago ere jarraituko dugu honen eta gehiagoren berri ematen, baina jarraituko dugu bitartean bigarren kafea hartzen. Eskerrik asko ba Itxaso Leon, goizeko 11:03 entzuleok, gu aurrera goaz Gartxot Unsain Letonarekin egingo ditugu hurrengo minutuak eta ondorarekin elkarrizketa akustiko ondoren. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetan aitortu behar dizuet Hego Ameriketako zenbait herrialdetako folk musika asko entzuten egon naizela eta bertako artista ezagun batzuk arakatzen, historikoki ezagunak izan direnak arakatzen. Eta investigazio eta gozamen horretatik ekarri nahi izan dizkizuet gaurko gomendio hauek. Lehena, Caetano Veloso brasildarraren Oleaozinho abestia izango da. Ez dakienarentzat esan Caetano Veloso Brasileko musikari ezagunenetariko bat dela, ikur handi bat esango nuke, eta ziurrenik entzungo zenituzten bere kantu asko, baina askotan pasatzen dena, kantua ezagutu bai, baina zeinek kantatzen duen ez, ezta? Niri pasa zait bere kantu batzuekin, eta horregatik ekarri nahi izan dut gaurkoan hona. Esan brasildarrek hain ondo nahasten dituzten, bossa nova, samba eta esperimentazio ukitu asko izan zituela. Caetano Velosok bere ibilbide osoan, eta poeta ere izan zen, aktivista kultural handia ere, eta Brasilen herrialde horretan oso barneratuta eta oso erdigunean dagoen artista bat dela esango nuke besteak beste. Kantu hau gaur ekarri dizuedan Oleaozinho kantu hau bere 1977ko El Bicho kantu sortan kaleratu zuen, eta izugarri gustatzen zait. Leaozinhok lehoi txiki esan nahi du, eta pentsatu nahi dut, melodia hain goxo eta beroa eta hain minimalista, izan da, norbaiti zion maitasun edo errespetu edo dena delako sentsazio berezi bati egindako kantua dela, ez? Hemen arakatu dudan informazioan aipatzen du goxotasunari egindako ereserki bat dela, eta gainera atzerrian eta exiliatuta pasa zituen urte batzuen ostean bueltan egindako kantu bat dela. Beraz, aste honetako lehen gomendio gisa, esan bezala, Caetano Veloso handiaren O Leaozinho. Gosto muito de te ver, leãozinho, caminhando sob o sol. Gosto muito de você, leãozinho. Para desentristecer, leãozinho, o meu coração tão só. Basta eu encontrar você no caminho. Um filhote de leão, um raio da manhã, arrastando meu olhar como um imã. O meu coração é o sol, pai de toda cor. Quando ele lhe doura a pele ao léu. Gosto de te ver ao sol, leãozinho, de te ver entrar no mar. Tua pele, tua luz, tua juba. Gosto de ficar ao sol, leãozinho, de molhar minha juba, de estar perto de você e entrar no mar. Gosto muito de te ver, leãozinho, caminhando sob o sol. Gosto muito de você, leãozinho. Para desentristecer, leãozinho, o meu coração tão só. Basta eu encontrar você no caminho. Um filhote de leão, um raio da manhã, arrastando meu olhar como um imã. O meu coração é o sol, pai de toda cor. Quando ele lhe doura a pele ao léu. Gosto de te ver ao sol, leãozinho, de te ver entrar no mar. Tua pele, tua luz, tua juba. Gosto de ficar ao sol, leãozinho, de molhar minha juba, de estar perto de você e entrar no mar. Hortxe entzun dugu Caetano Velosoren O Leãozinho kantu puska. Aste honetako bigarren gomendio gisa artista aski ezagun bat ekarri nahi izan dut, hau ere aski ezaguna da, Chavela Vargas da bera, eta La Llorona kantu izugarria ekarri nahi izan dizuet, asteko bigarren gomendio gisa. Zergatik? Ba, aste honetan esan bezala Hego eta Erta Amerikako herrialde askotako folklorea entzuten egon naiz, eta ikono asko berriz ere entzuten, eta atentzioa eman dit, ba, nola ez, Chavela Vargasek duen La Llorona kantu puskak. Esan Mexikon, ba, kantu tradizional bat dela, gainera, ba, emakumearen irudiari eta hildakoei negar egiten dien emakume horren irudiari egindako kantu bat, eta gaur ekarri nahi izan dizuedan grabazio honetan, ba, bere interpretazioa, ez dakit ze adjetibo erabili, baina ikonikoa dela esango nuke. Ikusiko duzue zenbat emozio duen Chavela Vargasek bere kantatzeko moduan, ze indar duen, eta benetan ze sakontasun maila hartzen duen, ba, bere mezuak eta esaten dituen hitz bakoitzak, ezta? Chavela Vargasen inguruan esan, ba, oso artista iraultzailea izan zela, eta, ba, genero mugak apurtzeaz gain, ba, bere garaian akaso tabu xamarrak ziren gai askori ere kantatu ziela, eta hargatik bihurtu zela, ba, simbolo moduko bat, ezta? Gainera, etorkizuneko generazio askori ere modu zuzenean eragin zion simbolo gisa. Beraz, esan bezala, goza dezagun aste honetako bigarren gomendioaz, hauxe da Chavela Vargasen La Llorona kantu ederra. No sé qué tienen las flores, llorona, las flores del Camposanto. No sé qué tienen las flores, llorona, las flores del Camposanto, que cuando las mueve el viento, llorona, parece que están llorando. Que cuando las mueve el viento, llorona, parece que están llorando. Ay de mi Llorona, tú eres mi yunca. Ay de mí, llorona, llorona, tú eres mi yunca. Me quitarán de quererte, llorona, pero de olvidarte nunca. Me quitarán de quererte, llorona, pero de olvidarte nunca. A un santo Cristo de fierro, llorona, mis penas le conté yo. A un santo Cristo de fierro, llorona, mis penas le conté yo. ¿Cuáles no serían mis penas, llorona, que el santo Cristo lloró? ¿Cuáles no serían mis penas, llorona, que el santo Cristo lloró? Ay, de mi llorona, llorona de un campo lirio. Ay, de mi llorona, llorona de un campo lirio. El que no sabe de amores, llorona, no sabe lo que es martirio. El que no sabe de amores, llorona, no sabe lo que es martirio. Dos besos llevo en el alma, llorona, que no se apartan de mí. Dos besos llevo en el alma, llorona, que no se apartan de mí. El último de mi madre, ay, llorona, y el primero que te di. El último de mi madre, ay, llorona, y el primero que te di. Ay, de mi llorona, llorona, llévame al río. Ay, de mi llorona, llorona, llévame al río. Tápame con tu rebozo, llorona, porque me muero de frío. Tápame con tu rebozo, llorona, porque me muero de frío. Hortxe entzun dugu Chavela Vargasen La Llorona kantu puska. Aste honetako hirugarren eta azken gomendioa, aste honetan kantu bat gutxiago gomendatuko dizuet, nahiko luzeak dira eta, baina berezia da zinez hirugarren eta azken gomendio hau. Atahualpa Yupanquiren El Arriero kantu puska ekarri nahi izan dizuet. Batzuk ziurrenik askok, esango nuke, ezagutuko duzue Atahualpa, izan ere, Argentinako folkloreak eman duen erreferente Handienetarikoa da. Argentina esan dut, baina akaso Hego Amerika guztira ere zabaldu daiteke bere eragin hori. Gitarrista, poeta eta konpositore itzela izan zen eta mundu mailan zabaldu zuen bere obra. Gainera, guretzako hain kuttuna den Mikel Laboak ere askotan aipatzen zuen bere eragin handienetariko bat izan zela eta bera lehen aldiz entzuteak bultzatu zuela ere modu batean edo bestean bizitza kantuari eskaintzera. Gainera Piedra y Camino izeneko bertsio berezi bat ere egin zuen Mikel Laboak. Beraz, Atahualpa Yupanqui ezagutuko duzue askok, eta ez baduzue ezagutzen, uste dut gustatuko zaizuela. Gainera gaur ekarri dudan El Arriero kantu hau bere diskografia eta kantugintza luzetik atera daitekeen kanturik esanguratsuenetarikoa da. Izan ere, nekazal munduari egiten di, nekazal mundua irudikatzen duen kantu oso berezia da eta gitarra inda akorde xume eta gutxirekin asko eta barne barrutik modu oso poetiko eta sakonean kontatzeko duen gaitasuna, ez dakit, izugarria dela iruditzen zait, eta gainera, langilearen jardun hori sinbolizatzen du, ezta? Eta gizakiok, lurrarekin dugun harreman hori eta gizartean, ezberdintasun handiak sortzen dituen prozesuari egindako kantu bat dela, esango nuke. Ez dakit, norberak atera ditzala bere irakurketak, nik neriak atera ditudan bezala, baina goza dezagun aste honetako azken gomendio gisa Atahualpa Yupanquiren El Arriero kantua. Hurrengo astean entzungo dugu elkar, bitartean ondo segi eta zaindu. Aio. En las arenas bailan los remolinos, el sol juega en el brillo del pedregal y prendido a la magia de los caminos, el arriero va, el arriero va. Es bandera de niebla su poncho al viento, lo saludan las flautas del pajonal y animando a la tropa por esos cerros, el arriero va, el arriero va. Las penas y las vaquitas se van por la misma senda, las penas y las vaquitas se van por la misma senda, las penas son de nosotros, las vaquitas son ajenas, las penas son de nosotros, las vaquitas son ajenas. Un degüello de soles muestra la tarde, se han dormido las luces del pedregal y animan. Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Zertara etorri, galdetu nahi nizun. Hey, Udazken goiz bateko kontuak putzua etxetik atera orduko. Egunek gris diraute, oraindik. Laino artetik argia estu, nostalgia humedade, nostalgia zeruan islatuz, eta hemendik ezin itsasoa ikusi. Euria dario goizari, baita ondoraren disko honi. Euri hura zerutik hain urrun, sendatu gabeko orbainen odola bailitzan. Eta burura datorkizu, zein zoriontsu izan garen, baina agian gaurkoa ez da eguna. Euri bihurtzen zara, eta bazara oharkabe, udazkena eta hiria beltz xamar, azalean geratzea aukera bat ote. Salba daitekeen zerbait aurkitu nahian, bano atzera begiratu gabe. Egin beharko diogu entrevista honi aurre, eta hemen, zauriez hitz egin daiteke. Agian horregatik ditugu gaur bigarren kafearen elkarrizketa akustikoan ondora. Ibai Gallardo eta Elisa Bayona gurean ditugu, soinu frogak egin ditugu, kantu bi prestatu dizkigute, eta prest dira gaurkoan gurekin, euren lan hau, oraindik argia oso osorik ikusi ez duen lan hau aurkezteko. Ibai, Elisa, ongi etorri, egun on, bigarren kafera. Kaixo, egun on. Egun on zuei. Hurbildu mikrofono horietara beldurrik gabe. Kantuan eta gitarra jotzen gehiago hurbiltzen zaizkigu eta. Bueno, lehenik eta behin nola zaudete, diskoa esan dugu argia ikustear, nahiz eta argi puxka batzuk ikusi dituen, eta gure entzulek ere entzun dituzten ondoraren dagoeneko entzungai dauden kantak, baina diskoaren osotasun hori oraindik kaleratzeke, nolabait kaleratzear, pentsatzen dut barruan halako, ez dakit, prozesio bat ere badagoela. Bai, bueno, prozesu nahiko luzea izan da, luzea baino polita ere, eta oso gogotsu gaude, jendeak gure musika, gure diska osoa entzuteko, bueno, garaia iristear dagolako. Segundu bat hitz egin. A ber, bai, kaixo, kaixo. A ber. Entzuten zan bi aldiz, ez? Bai. Igual, Qué raio. Ez, ez. Txan, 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 txan. A ber. Bai, bai, ondo, ondo, nere paranoia izan da, edo? Ez, nik erantzun dut. Entzuten zen bikoitz. Nik soilik behin. Zuk behinko? Nik ondo zeu bai. Oi. Bueno, ba. Berriz. Bueno, osea, Ez, ez, lasai, hortik, bueno, horretik moztuet, ze, oraintxe, Ez aurkezpen polita. Maravilla, Osea, bai. yo ya me podría ir tranquila. Ba, goaz beste kantu bat sartuko nun hor, eta Vale. Ibai, eta zu nola zaude? Diskoa ateratze har honetan, nola bizi duzu, ez dakit, gizalarrua edo? Ba, oso pozik, ze egixe esan, hasiera baten espero genuen baino zatixe luzia izan da. Bidi, kantak atarte, diskoa atarte, azkan forma honetan. Eta egon di momento asko nik uste batez be azkan aldixan, ez? Zalantza askoaz bizirouena, a ber noiz, aiako zan momentu hau por fin, ez? De disko guztik kalin ipintxi eta mahai gainin, orduan oso pozik egixe esan. Ja fetxa bat aukelako eta, vamos, encantata. Noiz hasi da ondora? Nik duela 2 urte ezagutu nuen Elisa, Durangoko azokak sortzen dituen gauza horietan, artean uste dut ez genuela zure musikari izakeratik konversaziorik izan, eta hurrengo notizia izan zen, Elisak diskoa dakarrela, eta handik oso gutxira euri ur eskuartean genuen horrelako zerbait. Bai. Nolako izan da prozesu hau, noiztik nora, nola? Jo, ba, prozesua duela urte asko eta asko hasi izan, ni baita, biok, psikologia ikasten ezagutu genuen elkar duela 8 urte, 2017an. Eta hor coverrak jotzen hasi ginen, nik prozesu nahiko luze batean zehar saiatu nintzen konbentzitzen Ibai tabernetara juteko, gitarra, bueno, coverrak jotzera, eta ia urte bat behar izan nun, bera konbentzitzeko eta lortzeko, eta hor hasi zan, ondora, baino ondorak ez zeukan izenik duela 2 urtera arte, de hecho. Ibai, begiratu dizu, zuk jarrai dezazun kontakizunarekin. Bai, bai, uste dut neure ardura kontu izango dela, bai. Osea, ni hasiera baten akordaena oso eskorra izan ditxala, taberneta jotea kontzertuko emotea eta bar, eta Elisak lan pilo bat eiban, eta gaur egun asko eskertzen dut horren beste burrukatu izana, Ni animatin asunto hau, kontzertuko motea. Ez zenuen nahi. Ez, lotxa asko mote zan. Lotxa zen. Pilo bat, bai. <laughs> Ze ni bakarrik nire kuarton joten eban, eta etxin ja bastante kantzate zen. Bai. Eta normala be bai, porque jasangarrixe esan zeu ze jo neban arte denbora pilo bat pasatzen. Orduan, lotxa pilo bat emote ztan. Taberna batea juti, jentina aurrea gitarri jotea, fatal. Impostore sindromea zuen. Asko, bai. <laughs> Eta esan Elisa. Bai, bueno, de hecho, justo duela gutxi topatu genituen lehenengo kontzertu horren bideoak, eta, bueno, badaude biak, eske, lotxatutak ez hurrengoa, eta, bueno, ni lotxatuta nengoen, baino Ibaiek, edo Ibaien aurpegia bazen de me quiero ir de aquí, quiero huir. Bai, arnasi be justito hartzen da. <laughs> Bajito, bajito. Baina orain bideoa ikusita, sentitzen duzu horrelako, ez dakit, xamurtasuna edo bi pertsona lotxati horiekiko? Edo oraindik lotxa sentitzen duzue bideoa ikusiterakoan? Ez, niri, edo nik sentitzen dut xamurtasuna eta harrotasuna be, porque nahiko urte asko izan dira tabernetan jotzen, nahiko, baldintza prekarioekin jotzen, eta hor, bueno, jarraitu dugu, pixkanak pixkanaka hau lortu dugunera arte, eta jo, diska bat ateratzea gutzakoa da, bueno, un sueño, hecho realidad, nik uste dut behin diska aterata ja geratu daitezkela lasai. <laughs> Bizitzakin. <laughs> Zenbat jendek entzun du diskoa? Oso jende gutxik, berez. Guk asko, gexe igual, bai, pilo bat. Behin bukatuta gero ere bai? Buah. Bai, eta niri pasazta gauza raro bat. Neukan zalantzak Ondo, epaiketarik gabe, Ez. Inork pentsatuko du, bueno, jende honek bere egoarekin, a ber, psikologoak dira, badakite hontaz, zeizuela lasai. Ez, baina aldrebes da bastante matxakon esango neban nik, ez? Nire zalantza izan aber zenbat entzungo neban disku, behin kali neuanin. Eta pasazta nahi izan da, ondion atata ez dakauen kantak, ondion entzun dutxetxuaz, Brooklyn, como ez dai, topa ez toten, onarte topa ez toten zeo zerren bi emorun. Eta ja ataro buenak ez dut entzuten gehiago. Osea, como atala ja deskantzatzen dau. Bai, niretzako adibidez, ara, gero hitz egin dezakegu horretaz, baino jo dugun ara guretzako oso kanta berezia da, eta kriston esan nahia dauka, eta nik adibidez ez dut ara entzun atera genuenetik, ara abesten dut kontzertutan zuzenean, eta askotan ez dut ez da entsaiatzen, sentitzen dudalako bestela emozio hori, Desgastatu bai, egiten dela. Eta ez dudalako nahi, osea, hain kanta garrantzitsua da, ez dudala nahi, gastatzea. Dago zerbait, emozio horietan zaila dela razionalizatzen eta ekartzen, ez? Nik gogoan dute esan ezinen azken diskoa grabatzen Meka estudioan uda honetan, bazegoela abesti bat non gainera Idoia Esurmendik abesten duen, gero hitz egingo dugu Idoiataz, hemendik muxu handi bat. Eta Janirek kantatu behar zuen bere zatia, eta nik entzun nuken abesti hori, gitarra eta ahotsean mobilarekin bidali zian momentutik, banekin abesti horren historia guztia, eta zen, ez zaude abestian, ez? Eta, ke ba? Bueno, goazen uztea eta gero topatuko dugu momentua. Eta egin genuen halako terapia moduko bat, pixka bat abestiaren, genesi horrekin konektatzeko, ze hor zegoen, ez? Abesti guztiek ez dute hau behar, baina batzuk behar dute eta jose zaila den nolabait leku hori, berezko izakera hori nolabait ekartzea ahotsera, gitarrara, kantura, ez? Da, ez dakit oso ondo azaltzen, baina oso gauza zaila. Bai, bai, incluso ekartzea publiko, arlo publikora, porque askotan ara abesten ibiz, gu biak egonik ni pilo bat emozionatzen naiz. Eta emozio polita da, nitzako katartikoa da. Baina gero arlo publikora eramaterakoan, kontzertutara, askotan sentitzen dut nolabait disoziatzen naizela, behar dudalako, bueno, ba, azkenean emozionalitate handiak ere asko nekatzen gaituelako, baino, jo, pena ematen dit batzutan ez, ojala, emotibitate hori, etxean intimotasunean daukagun emotibitate hori be publikora eraman ahal izatea. Askotan hori ere gertatzen da akustikarekin. Aipatzen zuen lehen Ibaik, ez, etxeko logelan jotzetik mundura, ez? Badaude gitarraren ñabardura timbriko batzuk esaterako, edo ahotsarenak leku batzutan gertatzen direnak, eta gero leku denetan ez direnak gertatzen. Eta ezin dugu eraman, emozio hori beti boltsikoan, eta gure gustoko akustika hori, edo gure etxearen goxotasun hori ere ez, ez? eta askotan zuzenekoak badu erronka hori, ez? Arrotz xamar egin dakiguken lekuetan, oso gure diren gauzak kantatzera edo jotzera behartzen gaituztela, ez? Bai, eta lasai egotea, bai, etxezun bitxartin, dauke como dikotomia hau alde batetik Etxezunan gaineko kontrol bat eduki bizu, ez? Soinu hori lortzeko, lasaitasun hori lortzeko, eta kapaz xateko, ez? Proiektateko hori egin baten. Eta beste alde batetik, kontrol gutxi bakazu, ba, razionalei bihurtzen dan ariketa bat da, eta orduan galtzen dau, ba, emozionalidadin xarma hori morun, ez da. Gogoan dut Amaia Mirandak duela gutxi izan zen gurekin hemen bere hor dagoen bigarren disko hori aurkezten. Entzutea nahi, ze joko duzue laster, gure set akustiko horretan, gero entzungo du nolabait, bueno, diskoan sortu den beste ara hori, ze abestien ondorioak badire beste batzuk, ez? Eta galdetu nahi nizuen, batez ere jakinda biak, ba, psikologian, aritu edo, bai, psikologoak zaretela, ea dolu asko igaro dituzuen disko honen, sorkuntza prozesuan, metamorfosi, niretzat hain mingarri horretan. A ber, segun neuk. <laughs> Biak nahi duzu. Ba, eske, claro, nik uste erantzun oso desberdin Ba, bakoitzak bere doluak eta bai. Osea, nik, esango nuke guk, kantak estudixura erun genunin, ja eukiben, rotazioi bat zuzenekutan. Osea, guk ja joten genuen diskoa sartu aurretik kanta horrek, ez, kontzertutan. Eta nik bizi neban kontrako prozesua bezala oso predispuesto jun ginen nik uste estudixure kanta horrek aldatzen ikustea, eta toki bat etxea kanta horrei eduki biben forma barri horretan. Orduan nik pertsonalki neban esango dolu asko bizi neban nik, bai bizi neban rayada asko. De ia nahi neban halan erabaki edo ez halan erabaki edo lo que sea. Baina dolu asko ez, nik igual esango neban kontrako. Ez? Jasotza asko ikusi nebala, hor estudixun pasazen gauzetan eta asko gustatzen dela. Egia da, claro, dolua aipatzen duzu. Ta niri, hor, bueno, burura datorkidan lehenengo gauza bada, nitzako, bueno, da, egia da, diska hau ondoratu eta azalera irten izan dana gerora, hasi zala nik bizitako dolu baten harira. Ondora existitzen zan, eta jada gure musika propioak edo propioa genuen, baina nik bizi izan nun dolu baten harira, hara sortu genuen. Nik beti esaten nun doluan inguruko kanta bat izan nahi nuela, nitzako, bueno, doloa badelako. Bizitzan bizi dezakegun, ondoratze momentu gorenetariko bat, eta hara bada kantu hau, doluan inguruko kantua, orduan niretzako, diska, sortu zan dolu baten harira, eta hortik aurrera izan da dolua baino, katarsis, ariketa superpolit bat, ondoratu eta azalera irten diskonen sorrera. Uste dut, hara entzuteko momentuak Unea iritsi dela, bai. honexek behar duela. Zerbait gehiago jakin behar du entzuleak hararen inguruan, Elisa, edo nahikoa kontatu diogu ja? Nik uste, bai, nahikoa. Badela, argi eta garbi nire ustez, eta, holan espero dut niretzako, guretzako eta, publikoantzako doluan inguruko kanta. Ba, zoazte gure set akustikora. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, ondora eta aurkeztu berri duten Hara kantua nahi duzuenean bikote. Mundua gelditu da, ta ezin dut ardura soinetik kendu. Sarraski zaharretan malkoak pausatzean ez desagertu. Zer da egin beharrekoa, ukitu ezin dudana, nahi badut heldu. Loreak marrazten ditut azalean, badakidalako azpian zaudela, egun senti bakoitzean, Urbasako mendi magaletan, ibaiaren bestaldean. Etxerako bidean, sustraietan barrena. Aldatu ezin dudanak nola aldatu nauen, kontatu nahi nizuke, baina ez zaude. Goizeko eguzkia gintza lehortu arren, agortezina dena ez da desagertzen. Agortezina dena ez da desagertzen. Galdezka nire buruari nola eraman behar dudan bakarrik bionatzen guzti hori, ez da ez dut aurkitzen erantzunik, hutsune batek setiaturik dago etxea. Zu barik, zu barik, zu barik, zu barik. Loreak marrazten ditut azalean, badakidalako azpian zaudela, egun senti bakoitzean, Urbasako mendi magaletan, ibaiaren bestaldean, etxerako bidean, sustraietan barrena, etxerako bidean, sustraietan barrena. Hiru, bi, bat. Hortxe lehenengoa, hara, egia esan, ez dakit, txalo egin edo arnasari heldu, zer eskatzen duen kantuak, baina tira, jarraituko dugu oraintxe Ibai eta Elisarekin hizketan, gure elkarrizketa setera bueltan direla. Ba, disko honen sorkuntza prozesu horretan ari ginela aipatu dutelako, ez? Lantaldearekiko konfiantza, aipatu dugu Idoia Azurmendi, ba, nolabait disko honen ekoizpen musikalean Josu Erpitirekin batera aritu delako, Joseba San Sebastian ere aipatu duzue, baxuan bera izan duzuelako, gitarran eta hotxean zeuok, eta hemen beste piezarik ez zaigu falta, bueno, Idoia ekoizpen musikalean aipatu dut, teklatuetan eta ahotsean ere bai. Nolakoa izan da, ez dakit, prozesu hau, zen momentutan sartu da bakoitza, pentsatzen dut Idoia izan dela lehen momentutik hor egon dana, eta pixkanaka beste bide batzuetara zabaldu zaretela, ez? Jo, nik uste gehien edo hoberen deskribatzen edo hoberen deskribatzeko, eta nik gure lagunei esan diedana izan da, Josu Erbitingana jotea gutzako izan dala el Txiki Park de los músicos, benetan. Osea, joan garen bakoitzean, urte honetan zehar joan garela behin baino gehiagotan, izan da kriston oparia, kriston opari izugarria. Idoiakin hasi ginen noski, Idoia jada laguna zan, eta, bueno, berarekin hizketan, ez dakit nola, behin, galdetu zigunea ze bat genuen gure musika grabatzen, benetan momentu horretara arte ez genuen hori aukera, ez dakit zeba baino gure buruan. Eta, bueno, Idoiakin elkartu ginen, hasi ginen pixkat kantuei buelta ematen, gara, egin genuen lehenengo grabaketa bat, ez da bai, eta hortik ja hasi zen Josu Ervitikin kontaktua egin genuen bideollamada baten bidez, de hecho, Josu Ervitikin. Bai, gutzako izan zan horixe Elisa konten dabena. Igual joten darguen temporan lehenengoko bidar ezautzi pertsona talde bat oso oso profesionala zana, eta gainera dispuesto guan hasiera batetik ez, gure proiektun alde hoixe emotea euran lana eta euran instrumentuk eta euran orduan ez da, nivel horretan jarduti gutzako zan sekule imagina ezingo genuen gauza bat. Eta imagina ahal izan dugu atzan ez, eta pasara, orduan oso eskertut egiz esan eurekin, hein jaben dana atxe. Idoia aipatu dugu hasieratik egon dela proiektuan. Zer egin du Idoiak? Buah. Bai, Idoiak, nitzako Idoiak, bueno, niri eman dit kriston lasaitasuna. Ba, nekielako, bueno, Josu Erbitingana jotea erabaki genuen, ba, bere izena ezagutzen genuelako eta referentzia oso positiboak genuelako, baino beti badago beldur hori de jo, agian ez du gure esentzia ulertuko edo agian, bueno, ba, Idoiakin joateak niri ematen zian kriston lasaitasuna de, bueno, Idoia dago, zeo zer barri izatekotan, bera dago pixkat bideratzeko. Gero, ba, suertatu zen Josu Erviti kriston, fitxaje izugarria izan zala, eta Idoia eta Josu Erbitin artean kriston feelinga egon zala ere, orduan egon dalako, sinergia izugarri bat haien artean, eta nik uste hori be proiektuan nabaritzen dala. Heriotzez gizen. Denbora eraman zuten gauzak orain. Ba, pixkanaka, pixkana eguerdiko hamabietara hurbiltzen ari gara, baina oraindik denbora izango dugu letretan, zentratzeko, bigarren kantu bat entzuteko, eta proiektu honen, xehetasun gehiago ere, ba, ezagutzen, joateko. Aipatu dugu nolakoa izan den prozesu hori, Idoiarekin, egindako elkarlan hori, eta Idoia kantuan ere, jarri duzue, eta pentsatzen dut Idoiari ere asko gusta zaiola baietz esatea, ez da? <laughs> Bai, hau barra porque ni, bueno, ni banintzan oso Idoian fana, fan izugarria. Eta urtetara Idoiakin gure abesti bat, abestu ahal izatea, bueno, claro, Idoian goxotasuna, Idoiak daukan gustua, Idoiak giro bakoitzean egiten duen edo daukan magia hori gure kanta batean, bueno, eukitzea. Oparia izan da, eta Idoiari aukera hau proposatu genionean bere erantzuna, bueno, izan zen baiezkoa de una. Orduan, claro, holan, bueno, dena supererraza da, egia esan. Entzuleok, entzun duzue, behin baino gehiagotan, bigarren kafean euri ur, baina entzutea nahi dugu. Zerutik hain urrun, zertara etorri, galdetu nahi nizun. Heri ur, atzo di gaur putzu, orain nostalgiaz, zerua islatu. Instrumentu bakoitzak eta disko bat osatzen duen atal bakoitzak, baditu, bueno, lehen aipatu ditugun zalantza horiek, eta horrelakoetan ere behar da ez, nork argitu hainbat zalantza. Pentsatzen dut, Elisa, zuk Idoiarengan ahotsaren lanketan eta bigarren ahots, koro, harmonizazio horietan ere topatu duzula oso bidelagun, fina, baina ez dakit Ibai, zuk gitarren kasuan izan ote dituzun zalantza horiek, ze kolore, nun hemen, ze sonoridade, eta nola egin diozuen aurre pixka bat, horri, ba, asumitzen ari naizelako zure lehen estudioko grabazioa izaten ari zela, ez da? Bai, bai. Eta nitzako lasaitasun handi bat izan zan, estudixun Erik egoti. Erik han zegoen. Bai, Ados. eta Bueno, Erik Dezaz ari gara, ezta? Bai. Ados. Claro, eguan Erik eta eguan Eriken ekipo guzti, eta eguan batez be Eriken ikuspuntu gauza askotako, nik uste amatxu bala halako lan bat etxen bitartekari morun Josu eta nire artin, ze niena, bereziki teknikuran gitarrista bat, eta berak gaitasun handi xauke gitarra joteko. Orduan askotan niri itzuli etxestan igual Josuk entzun nahiko neukena, baina ez zekixena zela nik ulertarazi, ez? Eta laguntza handi bat izan zen. Erik Deza Olaia Intziarteren gitarrista da, esango nuke Olaiaren lehen momentutik gainera, eta Josu Ervitirekin batera, Xabi San Sebastian, eta bueno, badira hor, oso lagun diren musikari talde bat, eta pixka bat hor estudioan topatu zenituztenek. Bueno, ba, Josu Erbitik, grabatu ditu bateriak eta tronboiak, esango dut, ze liburuxkan tronboia jartzen du, baina Josu Erbitik tronboiarekin sekzio oso bat osatu du disko honetan, harmonizatu du haize konponketa bat, eta egia esan, ez dira ez trompeta eta ez saxofoia faltan botatzen. Nintzen konturatuta inoiz tronboi batekin, ba, tronboi bat behin da berriz grabatuta, ze giro ederra sor daitekeen. Joseba San Sebastian aipatu du baxuan, Idoia Asurmendi, piano eta koroetan, Ibai Gallardo hemen gurekin dugu gitarretan, eta Elisa Bayona ahotsean, izen guztiak esaten hasita ekoizpena Idoia eta Josuren arteko elkarlana izan da, eta ilustrazioak, Titareren eskutik iritsi dira, Irati Guarretxenaren eskutik, diseinua Miau estudioetan, gertatu da. Norbait ahaztu duzue liburuxkan? Ez. Espero ez, ez da bestela. Espero ez, ez. Ez. Esker onetan gure lagunak daude, bai, kriston oinarri garrantzitsua beti, eta izan dira gure kontzertu guztietara juten, así que haiek daude be. Esker honetan. Diskoa esku artean duzu dagoeneko? Ez. Ixe, baina ondionez. Ondionez. Datorren astean iritsiko da. Ostiralean ikusiko du argia diskoak? Bai. Ondo ari naiz, ez? Bai. Ostirala, hilako 28, eta ale fisikoak iritsi beharko dute Durangoko azokarako. hori da. Bai. Bertan, Bai. bertan ariko zaretelako. Bueno, ba, bertan ere ikusiko dugu elkar, baina oraindik, egin behar diozue aurre, bueno, ba, bigarren kafearen elkarrizketa akustikoen pieza garrantzitsu bati, eta hau da, sarraskia. Sarraskia. Sekzio honetan hitzak aztertzen ditugu eta galderak egiten ditugu eta gainera aipatu behar dut ilusio egin digula zuen abesti bat entzutean gure sarraski sekzio honetako abesti ofizial ere bihurtu daitekela sarraski jaleak aipatzen dituzuelako. Bai. Beraz, oso aproposa tarte honetarako, baina bueno, nik hartu ditut hitz batzuk eta galdera batzuk egin nahi ditut. Vale. Ze abesti batean entzun dut zure eskuetan, itsasoa ikus daiteke. Eta orduan beste abesti batean, eta zu bitartean ene eskuen artean. Eta gero beste abesti batean, noizbait esnatu nahiko zenuke bere eskuetatik oso urrun, edo eskuak mozten dituzten oroitzapenen artean, eta esan dut, joe, zenbat erreferentzia eskuei, ez? Eta sentsazioa izan dut disko osoan zehar, ba, azalari ere egiten zaiola, baino galdetu nahi nuen honengatik zehazki, eskuengatik eta ze garrantzia duen, ze garrantzia duten eskuek. Bai, ba, batu. Nik uste hau, bueno, hau neure kulpi dela, ez? Zentzu handi batean. Baina nik esango neuke konturatu nazela disko oso entzuten. Osea, nik geneukan perspektiba oso bat, eta nitxan kontziente de zenbat bidar, ibili rouen diskun zir eskun simbolismo hau, ez? Eta orduan nahi baiken jot, baina ez dut uste kasualidadi danik, ez? Zeo zehatxik errepikatzen da horren beste patroi hau. Eta bai, nik uste eskuk orokorrin nik ulertzetxua zela, izakixon parte oso intentzional bat morun, ez? Eta orduan nik uste gauza pilo bat azaltzeko ero islatzeko balixuela bela, eta gaina pertsona baten inguruko pista asko emoten dabela eskuk, ez? Zelako esku tauken, eta bar. Eta nik konkretuki uste dut diskun zir erabili roguela zentzu desberdin askotan, ez? Eskuk zerbait heltzen, eskuk zerbait urruntzen, eskuk simurtzen, eta asko agerture, eta bai, nik uste gutzako elemento zentral bat izan dela letretan zuk esan duzu modun, bai. Era desberdin askotan, baina bai, asko agerture. Ze polita. Ba, lehenengo galdera gaindituta goazen beste batekin. Asko gustatu zait, abesti batean, bueno, eraman hauelako, bueno, nik nere etxera ere eraman dudalako, eta ederra iruditzen zaidalako gaia lantzeko era. Manuela abestian, emakume heldu bat, ume baten ikuspegitik edo behintzat emakume heldu horren, haurtzaroa irudikatu duzu, eta oso ederra iruditu zait, ze batzuetan gertatzen zaigu, pentsatzen dugula adibidez gure amonak beti izan direla 80 urtetik gorakoak, eta. Eta ez zirela izan inoiz gure adinekoak, baina hemen la niña de la aldea aipatzen da adibidez, hemen umetxo bat irudikatu duzue. Bai, Manuela nire amumera, eta gitarri joten hasi nitxanetik nik uste nire amets bat izan zela berantzako kanta bat egin ahal izate. Oh. Oi. Eta berai gustan egon kanta bat. Orduan esan bat erreza, nitzako oso autoexigentzia maila altu neukan kanta honetan ipinitxe, ze, ba hoixe, beran alturako kanta bat izaten nahi noan. Eta ez da lortu noan, ez? Baina berai gustan hau kanti. Orduan supongo bai lortu dutela. Noski baietz. Eta oso pendientera ber noiz irtengo goran diskua eskatu ahal izateko kantia, beraz. Ba oso ederra da eta lortu duzu behintzat, ze Eskerrik asko. oso polita da. Eta guain, gauza ariketa zailago bat egingo dugu, ze zazpi galdera topatu ditut. Zaila izaten ari da guk konpostura mantentzea, Ai, ze azkago biok hola begiak pixkat hola justito, eh? Baina, Ai, amona. Normala, normala. Ba, zazpi galdera topatu ditut diskoan. Vale. Zazpi galdera daudela iruditu zait. Eta horrelaxe botako dizkizuet, eta erantzun behar duzue, burura etortzen zaizuen lehenengo gauza, eta agian ez dauka abestiarekin zerikusirik, baino nik bota egingo ditut galdera hauek, bale? Orduan egingo dugu horrela ronda relanpago moduko bat. Txandaka, venga. Venga. Lehenengoa. Zer da egin beharrekoa ukitu ezin dudana nahi badut heldu? Mina, mina handia. Galdezka nere buruari nola eraman behar dudan bakarrik biona zen guzti hori? Ba, kontuz eta mimo handiz, eta saiatzen ba, ondo oroitzen faltaran hori. Nola desberdindu iragana eta etorkizuna? Uf, gaur egun erantzun zaila eta mingarria be. Egoera, munduan dagoen egoera ikusita. Nora egin ihes? Musikaren bitxartez erantzungo pixkat, ez da oso ados nazen, ero oso hippixen nazen izaten, baina musikaren bitxartez gu lortzen dugu pixkat. Eta nola azaldu? Uf, nola azaldu? Pentsatuz eta honestidade askoz. Zerutik hain urrun zertara etorri? Ba, kable bat botatea. Nik uste birou eta batzutan laguntza puntu hori. Eta azkena, ezagutzen ez dena faltan botatzen da? Bai, nik uste baietz. Zoragarri. Guau, ze momentu polita, hirukote. Casita donde los pájaros alzan el vuelo, la niña de la aldea hoy tiene blanco el pelo, igualita la espuma del Ba, bigarren, Goiuri daukagu a puntito de caramelo. Ondoraren efektua da hau. Bueno, Ze polita, ze polita. Eskerrik asko eta barkatu, eta eskerrik asko. Ez, ez, ez. Hemen askotan egin dugu negar saio honetan, eta datozela behar duten guztiak ere. Ba, eguerdiko 12ak oso gertu ditugu, galdera bat eta besti bat eskatu behar dizkizuegu. Galdera, ea noiz ikusiko zaituztegun zuzenean? Ba, abenduak 30, Bodegian, Aso plazan Donostin. Oso ondo. Hitzordua apuntatuta. Bai. Ze gainera oso garai ona. Pixkat hor mundua gelditzen den egun horietan. Bai. Egia da, egun niretzat egun ilunak izaten direla. Bai, niretzat eta ez dakit zenbat lagunduko didazuen, baina tira, ba, igual katartikoa behar du, bodegian negar pixkat egiteak eta Hori da. ondo. Hala ere, Iñigo, ja murgildu gara, urteko etapa zehatz baten, eta nik uste dut etapa zehatz honetan beste galdera bat egiten hasi behar dugula. Eta galdera da, zeinek ordainduko du potea Durangoko azokan? Ja, gonbidatuei hori galdetzen hasi Ba, behar dugu. erantzuna nik emango dizut. Ze Ibai jak kablerik gabe etorri da gaur. Bai? Así que potea berak ordainduko du. Trato, trato, ondo, bale. Bikote, bigarren kantu bat entzungo dugu erdiko 12etara bidean. Ze kantu izango da? Poema, ez da, bai. Eta ze kontatu nahi diguzue? Zerbait kontatu nahi badiguzue kantu honen inguruan. Ba, kantu honek zentzua jaso zula, nere hurbileko eta asko maite nun pertsona bat, hil zenako kantu honi itxiera eman genion egunean. Eta, bueno, gertaera honekin eta egun honetan nik neukan minakin eta tristurakin, zentzua jaso zulako. Oxala kanta batek minak, desagerrarazi ahalko, zituzkela. Pentsatuz. Ba, saiatuko gara gure minak ere pixka bat, uxatzen eta arintzen. Kantu honekin bikote, mila mila esker gaur gurera etortzeagatik plazer bat izan da. Izango ditugu plazer gehiago, jarraituko dugu ondoratzen edo azaleratzen, dakartzen lanekin, eta orain, ba, poema hori entzun nahi dugu. Eskerrik asko. Entzuleok eta Ibai eta Elisa kokatzen diren bitartean guk agurtuta utziko zaituztegu, baina ez zoazte inora, ze entzun behar duzue poema. Gitarra eta ahotsean ondoraren diskoa datorren ostiralean izango da entzungai plataforma guztietan, dagoeneko hiru aurrerapen kantu, Euri ur udazkena eta Hara badituzue entzungai, baino oraintxe entzungo duzuen hau, bada primizia txiki bat, eta formato akustiko goxo leun eta eder honetan entzun ahal izango duzue. Bihar itzuliko gara gozatu ondoraren kantu honekin poema. Nahi duzuenean bikote. Olerki txiki batek lur honek irekitzen dituen zauriak sendako balituzke. Nik kantuak, nire kantuak, kantuak, nire kantuak abestuko nizkizuke mina desagertu arte. Nahikoa izango balitz olerki txiki batekin piztiak baretzeko, mustroa lokartzeko, ala bide batez zuk ere, ala bide batez zuk ere, noizean behin, noizean behin, nik kantuak, nire kantuak, kantuak, nire kantuak abestuko nizkizuke lasai lokartu arte. Lasai lo egiteko noizean behin, lasai lo egiteko zuk ere, lasai lo egiteko noizean behin, lasai lo egiteko. Kantuak, nire kantuak, kantuak, nire kantuak abestuko nizkizuke lasai lokartu arte. Keep calm and Bigarren Kafea.